perfumin kaduzian ingurun, aurreko bideo ez baizu ikusi, ni rekomendatzen dut ikustie. Ez da kriston informazio, baina oso ondo dago. Eta honekin lotuta, dago, adibidez, detalle kurioso bat, Zafirren kasuen garbi ikusteana. Eta bestiek nolan kajatan egoteien ginetan, ez da beste antzematen. Ikustezu, perfume saltzeana eta probadoria. Hau da Zafir Star. Ze pasatzea? Probadoria ondala estrenaute eta ibiltzen. Orduan, denboriek eragin aite jo. Eta perfumiek normalien tinte bat eukitze bere usaile eta estiluen representazio izateko askoz dotorio diola. Etxinien noiz pasako zitzei zuen, kolorez aldatzeie. Kasu batzuetan tintineiko azkar aldatzea, horrek ez duzan nahi alperri galdu daniken perfumi hori ziero, baina ja seinale bada. Normalien, ikuste batzu perfumi normalien erostezuna berri erosteakun kolori aldaute aukela, Zafiren kasun ikusti da hola, bestetan ez, beste bat eskau, guk normalin aldaititu, klaro, baina pasaleike, edo zein lekutan, hemen, o beste lekutan. Baina azken filin hori da, perfumie tinte bat eukitzeu kasu guztietan. Eta kolore bat emate zaio, eta denborikin, galdu ditu. Bideo gustatzen bat zaizkitzu, jarraitu eta gustatzen zait edo olako bat eman, o komentaio ematin. Eta beti akorda, azpeitin gaudela Valverde Drogerien, edo bestela valverdedrogeria.comen ere aurkitu leikezu gure produktuek.